Prestiz, petrolio ontziaren agertatu zenean bezala, 2000 an Letoniatik Gibraltar aldera zijoan ontzia ondatu egin zan Galiziako kostan, eta irurogeta iru mila tona olio bota ni itxasora. Bere halaxe zabaldu zen urbana kantauri itxaso osoan. Arrantzaleek erabaki zuten olioa itxasoan bertan jasotzea zela honena, kostaldera iritsi baino lehen, eta itxasora atera ziren bajurako ontziak. Eskus jasotzen zuten karelera galipota, egaluzea bezala, banan-banan. Ala baina, e, galipotaren eta hegalusearen artean alde handia dago. Galipotaren atza ez da egunetan joaten, ez dut uste alako atzik munduan beste eserk duenik. Itxasoa gaizorik zegoela ematen zuen, gaitz larri bate jota edo, argitu zuen lenguzuak e, etxea. Tostarteko batek, albarok, Peruarra bera, umea zelarik jaioterrian bizitakoa kontatu zigun. E, meldi aldean biziziren garai hartan etxola batean, eta ba omen zituzten etxean iruz ardi. Ekaitze gau batez, ardi baten garrasiek esnatu zuten. Ernari zegoen ardia eta ezin erditu. Arkumearen hankak zituen kanpoan zuilik, ez atzera ez aurrera. Anketatik tira egin eta atera egin zituen albaroren aitak arkumeak, hilik jaio ziren. Bada, kiratzori ekartzen zion gogora albarori galipotak. Arkume hilen atza itsasoan. Bitsia zen arkumeena, ezen umetan, aizeak olatuena parra altzatzen zuelarik, eta zuri uneak ikusten zirenean, oiek itxasoko ardiak zirela esaten ziguten.